Gizarte ekintza sailak zenbait jarduera prestatu ditu zahartze aktiboaren eta belaunaldien arteko elkartasunaren aldeko Europako urtea dela eta. Adinekoek gizartean parte hartze aktiboa izatea sustatzeko ekimenen multzoa eratzen dute adinekoentzako programekin batera, eta orotara dozena bat jarduera biltzen ditu. Pilar Ardanza gizarte ekintza saileko foru diputatuak aurkeztu ditu ekimenak diziplina anitzekoak. Horien helburua da helduek, gazteek eta aurrek tope egitea eta hainbat proiektu partekatzea, besteak beste, hezkuntzaren, kulturaren, kirolaren, gastronomiaren edota aisialdiaren arloetan. Jarduerak Bizkaiko adinekoen kontseiluarekin eta nagusiak Bizkaiko jubilatu eta pentsiodunen elkarterekin adostu dira. Bizkaiko Foru Aldundiak adineko pertsonek gure gizartarentzat kapital aktibo garrantzitsua osatzen dutela kontuan izan da. Azken 10 urteetan gogor egin du lan kolektibo horren beharrizanei eta eskariei programa, zerbitzu eta prestazio multzo zabalaren bidez erantzuteko. Hala topaketak, nagusientzako lehiaketak, adineko bidaiak, museo barrutik ekimena, nagusi azoka eta adinekoak eta edabideak programa abiarazi ditu.